kalitatez, humorez eta emozioz beterik, herritarrak elkartu eta ondo pasatzeko plaza berri bat sortu duzue. Plaza berri bat eskaintzen diozue komunitateari. Naturaltasunez, maitasunez, berezko duzuenari bidea emanez, euskarari zirkuaren hizkuntza unibertsala eman diozue eta zirkuari berriz euskara. Aurrera begira ere emozioak pizten jarraitzea opa dizuet. Gure herriak jarrai dezan irri egiten, jarrai dezan amets egiten eta egin dezan euskaraz. Gu jasoitun 7 petaloik herriak hartu gaitulako da eta bere egin gaituelako da. Hitz egin daiteke, zirkoa egin daiteke euskeraz eta guk lortu dugu jarrai ezagun hola jarraitzen duen bitartean herria eraikitzen gaituko galako.